Aipatu duzu gauzarena, gauza deitzen duzuzuk, esan ezagun Euskal Gatazka deitzen den pelota baska haundi hori, ez? Orokorrean, haundi hartuta. Hori aipatu duzu, askotan lantzen duzun gai bat da, liburu hontan ere hainbat ipuin daude horri buruzkoak, deigarri egin zait, haietako asko, gauza deitzen duzun horri buruzko ipuin asko, zientzia fikziotik landu dituzula eta dago jendea desagertarazteko superboterea duen eta kide bat, dago hildakoen artetik bueltatzen diren biktimak, historiari buruzko bisita gidatu futurista batzuk, zientzia fikziotik akaso errazagoa da errealitate hori lantzea edo zergatik zientzia fikziorako joera hori gai hain realista bat lantzeko, adibidez? Bueno, alde batetik lotxagabe bat naizelako, ez? A ber, ni hasi nintzenean zaletzen literaturarekin irakurle bezala nintzen zientzia fikzioaren fan bat. Eta hori gaina fanatikoen kontu bat zen, garai batean, jarraitzen du izaten, ez, neurri batean, ez. Eta nire institutuko irakasleak, oso onak zirenak bestalde, ez, irakasleei ezitzaien gustatzenik irakurtzen, tipo honek etorkizuna dauka irakurle bezala, baina ez horrela, ez, eta orduan, bultzatu ninduten beste gauza batzuk irakurtzea, Borges eta, en fin, ez, Calvino eta Marguerite Yourcenar eta ni oso esanekoa nintzen eskazu egin nien, eta praktikamente abandonatu egin nuen zientzia fikzioa, eta urtetan egon nintzen esan gabe zientzia fikzioa gustatzen zitzaidala, eta nire lehenengo ipuinak orduan egiten dituenak institutuan, zientzia fikziozkoak zirela, ez. Baina bin jadin batera iristita lotxa hori galdu egin dut, ez, hori alde batetik, ez. Eta ero bestetik lehen aipatu dizu dana, iruditzen zait gure gizartea, gure ekonomia dena doan abiadan, eta lehen esan nuen dudanarekin uztartuz, ez, literatura garaikide egiteko, kasik ez dago beste remediorik zientzia fikzioa egitea baina. Zeren eta egiten dezunean literatura erabat errealista bihurtzen da imediataki literatura historikoa, novela historikoa. Orduan, zientzia fikzioa da, en fin, nola baite erritmoari eusteko modu ia bakarra esango nuke. Esan duzu lotxagabe bat zarela, nik hori ez dut esango, baina bai egia da, gai delikatu batzuk bai lantzen dituzula ipuin hauetan, esan dut jendea desagertarazteko superboterea duen eta kide baten historia dagoela, hildako biktimak bueltatzen direnak, desagertzen diren pertsona horietako batzuk zehazki naparra eta pertur dira, oso izen ezaguna, kasu zehatzak, historikoak ere bat, eta bueltatzen den hildako horietako bat, Miguel Ángel Blanco da horre, bada, ez dakit nola esan, izoztutako laku baten gainean ibiltzea, edo esaten duzu okurritu zait aurrera hor ez dago lako... Bueno, nik uste dut literatura arriskuak hartzeko dela, ez? Eta, nik hartzen ditut batzuk eta kontziente naiz, hartzen ditudanean eta kontziente naiz batzutan huts egingo dudala, hain zuzen ere literatura ere huts egiteko modu bat delako, ez? Baina, ez nuke esango okurrentzia gaiendu egiten denik, eta batzutan hala delako, baina nik uste okurrentzia hutsean oinarritutako literaturak ez daukala azkenean ibilbide gehiegirik, eta orduan, ni saiatzen naiz horretan ez erortzen, gero beste kontu bat da, zuek irakurle bezala ze pentsatuko duzue evidenteki ez, baina bai, ez kontziente naiz, eta badakit hori bai. Arriskuak badaudela, ez? Baina, en fin, beti konsolatzen naiz pentsatuz azken fina literatura dela, ez? Ari gara fikzioa egiten, ez? Nik adibidez gatazkaren kontuaren guztiaren inguruan iruditzen zait gauza peligroso bat patriarekin egin den azken finean, eta da nolabait eztabaidaren zentroan ipintzea. Eztabaidaren zentroan ipini behar duguna da beste zerbait, eta da nola lortu halako minimo komun bat, eman komun bat, ez? Komun horrein ez gustatzen dira, minimo eman komun bat lortzearena, eta horretarako asko ze importanteagoak dira nire ustez testigantzak eta memoriak eta oroitzapen, liburuak eta autobiografiak, etorriko den hori guztia eta isilik egon dena alde batetik bestetik eta erdikotik eta giro honetan aterako dena. Eta
literatura izatekotan zer marginala izan behar duela eta ez dakit lagundu egin behar duen edo ez dut uste ere helburu bat ipini behar diogunik, baizik eta, bai, loitu kasu batzuetan, bilatu gatza jarri zauriaren gainean, zera, ez, bertsio ofizialak ez baian jarri horretarako balio dezake literatura, baina niretzako oso bigarren mailako lana da. Horrek ere lasaitasun minimo bat ematen ditze, ez dudan ez uste. Karo, gertatzen dena ez dagoenean amankomuneko diskurso bat, orduan tentazioa bihurtzen da, zinema edo literatura bihurtzea, edo telesail bat bihurtzea, asunto, eztabaidaren erdigune, eta nik uste dut hori ez dela ez ona gizartearentzat, ez da artearentzat ere. Aprobetxatuko dut, ikusi dut pertsona bat joan egin dela, aguantatzen duzuenak saio osoan, opari bat izango duzue bukaeran. Ibanen manifestu bat gehiago? Bat gehiago. Bere, aurkezpenetan egon zareten ja bildumatxo bat izango duzue. Eta ipuin bat liburuan dagona, eta ipuin argitaragabe bat. Berri bat. Pasaren astean, orain dikan beta bertsioa da, zeren pasaren astekoa da, eta orain dikan segura asko zuzendu inbarko dut pixka bat gehiago, baina bueno. Badago, beste gauzari buruzko ipuinaz aparte, badago noski hasieran elkarrizketa prestatzerakoan apuntatu nun bikote harremanak, gero tatxatu nun bikote harremanak, gero jarri nun familia, gero borratu nun familia, eta gelditu naiz oso jakin gabe zer, baina bikote harremanak, familia, hor gaio hori badago nahiko presente eta sentsazio izan dut, akaso aurrekoetan baino gehiago. Bai, bueno... Ez dakit, aurreko eta ez dut egin estadistika bat, egin barko nuke, historia ekonomikoko irakaslea naiz, baina ez dut egin hain zehatza, eta agian... Ez, nik esango nuke aurreko baina bazeudela bastante alakoak ere, baina hainen ez hasiko kontuak ateratzen. Nik uste temazo bat dela, eta literaturaren gai bat izan da betidanik, ez? Iruditzen zaidan bezala liburu honetan ere heriotzari buruzko gauza gehiago daudela aurrekoetan baina nik uste dut hori da... Pilo bat daude, fantasma pilo bat daude. Hori da adinean gora egiten ari garako. Orduan, familia bihurtzen daia zerbait, zeinetan badaukazun jadanik hori, ez, rekorrido bat. Eta, duela 20 urte ez neukan rekorrido bat, nire familiarekin alegia. Eta eriotza geroz eta hurbilago dagoen ez ere, geroz eta presenteago dago, ez. Orduan bai, agian bai, ez, baina bai, nik gehiago agian hori esaten zenun, ez, hori, familia harremanak, bikote harremanak, ez nik harremanak ziko nuke. Eta, karo, evidenteki gure gizartean, harreman horietako asko, hori, bikotearen eta familiaren inguruan antolatzen direnez, agertzen dira. Esango nuke ere adiskideen lagunak eta lagundiak ere agertzen direla, ez, agian ez hain presente, baina bai, hori agian gazteago zeranean horrek dauka baidikan pixu gehiago, ez dakit. Baina bai, nik uste dut daukala azalpen biologiko bat, dekadentziara noa da, en fin, ez frenori gabe. Derentzia biologikora, esan ere. Ez literarioa gora, denakora. Nire ipuin favoritoa da, bikote edo behintzat sexu harremanak dituzten bi pertsona, haietako bati agertzen zaio bere ama, agerpen Mariano bat balitz bezala, kuriositatea duelako bere amaren mamu horrek jakiteko nola egiten duen larrutan bere semeak. Ez dakit amez gaiztoak izan ditut bizkatan ipuin horrekin. Bai, da segurazko psikoanalizirik ez egin izanaren ondorioa. Egin izan alako gauzak ja soluzionatuta izango dituzke, eta ez nuke idatziko hauei buruz, ez? Baina bai, niri ideia hori, iruditu zitzaidan, niri ere loak kendu zidan pare bat egunetan. Eta orduan, berreskuratzeko egin dezakezun gauzetako bat da hori, ez, ordenagailu horrean jartzea eta hori nolabait antolatzea, ez. Baina bai, nik uste dut bai, eta gero hori, karo, en fin, familia kontra,
17 urteko alaba daukat, esan nahi dut. Honekin dena esaten dut, ez? Esan nahi dut, hasten zea gauza batzuetan pentsatzen. Eta bueno, azkenean hori, jartzen duzu liburuan eta gero berak irakurtzen du eta menia gertzen naiz, eso es fikzioa da, esaten dion Badago, egia errezago izaten da, ez? Horako aurkezpenetan eta gauza sozialetan fikzioaren edo fantasiaren espektakularitate horretara jotzea eta beti errezagoa da humorea edo dena delakoa, baina badaude oso ipuin errealistak ere bai, eta badago bat ere bereziki gustatu zaidana, ezakit izena zen, bortxaketa bat gertatzen da, amante parea dago eta alabaren telefono dei bat dago, bortxaketa batena eta oso ukitu errealistako ipuinak ere badaudela, ez? Ez dela bakarrik zientzia fikzioa, ez da bakarrik agerpen psikotropiko hauek. Ez dakite, realismora edo fikzio erabat, ez dakite, onanistara kasi jotze horretan edo nola egiten duzu, ez? Bortxaketa ipuin hori bereziki realista da eta da ipuin bat gainera ederra ez duelako ematen soluziorik. Oda, uzten zaitu arazoarekin. Bukatzen da ipuina eta gelditzen zara zu hor protagonistak bezain galduta irakurle. Bai, nik uste dut irakurlea, nahi gustatzen zait, ni irakurle bezala lanean jartzen dauten ipuinak edo novelak, ez? Eta bueno, hori horretan nik uste dut intentzioa hori egiteko nahiko nabarmena zela, ez? Horretan bai egon naiz egiten estadistika eta bai ohartu naiz liburuan gutxi gora bera ipuin fantastiko klasikoen eta hori, zuk aipatzen duzun bezala, realismo nahi baldin badezue konbentzionalaren arteko oreka beste liburuetan baina handiagoa dela. Ez da iristen 50-50 da, baina esango nuke neko 50-59 dagoela edo olako zerbait, ez? Eta bueno, kasu horretan ez dut uste denik alako asmo bat dagoenik, errealitatea gehiago kontatzeko, zen niretzako ipuin fantastikoak lehen aipatu donaren hildotik, edo zientzia iruditzen zaizkite errealitatea kontatzeko, sui generis baldin bada ere, era oso eraginkorra ere, ez dut uste ipuin eskapistak direnik, ez fantasiazkoak, ez. Eta beraz, nire hipotesia da batez ere horrek daukala zer ikusirik azkeneko 10-15 urtetan nire mesanotxean nagusi izan diren ipuin liburuekin eta abarrekin. Ez hau da, nik esan dizuedan bezala, gaztetan oso zalean nintzen literatura fantastikoarena, gaztetan ere saiatu egin nintzen literatura realista irakurtzen, Txekhoven, ezakit, nire adinekok, jazue gazteok ez, baina nire adineko guztiok etxean genuen RTV-ko kolekzio hori, ez, oso kolore itxusiak zituenak eta en fin, biduro balio zituenak, gurasoek etxean zeukaten liburu bilduma bakarra nolabait esateko, eta momentu batetik aurrera gastatu iten zitzezkizunean zientzia fikziozkoak eta zenokanean gehiago, horietara jotzen zenuen bazka bila, ez, eta goatzen naiz, hor bat zegoen Txekhoven liburu bat, eta iruditu zitzaidan, gauza nahiko astun bat. Ziztu zer kontatzen, ez da zer gertatzen, zer da hau, ez, osea. Eta bueno, bekatu hori, beti daukazu, kanonean dago, ez, esaten duena, ni oso mutil formala nintzen, esan ni hori, kasu egiten niena irakasleei eta gauza horiek, ez. Baina, eta beraz, beti geratzen zaizu hor arantzatxo hori, hau gaizki egin dut, ez dut ondo irakurri, ez. Eta bueno, Richard Forri irakurri nion behin, Richard Forrek atea zuen oso antologia ona, nik uste dut referentzia ezpitzat, gaztelaniaz dauden artean argitaratuta da antologia bat Txekhovena, Richard Forrek apaiatuta, aitortzeko, bestalde, ez, Txekhovek realismo estatu batuar, karberiano, guzti horretan izan duen eragina, ez? Eta hor esaten du, Txekhov da egile bat irakurri behar dezuna adin batetik gora. Naiz ausartzen
helduaroan esaten zen, nire kasuan ez dakit oraindik iritsi naizen fase horretara, baina bai adin batetik gora, hau da, ez nolabait esperientzia jakin bat akumulatuta daukazunean, ez? Naiz eta esaten duan bezala, ez nagoen seguru esperientzia horrek heldu egin nagoen oraindik, ez? Baina perspektiba horrekin nik ipuin horietara itzuli eta mota horretako ipuinetara itzuli, ez? Jun Palahiri bezalako idazleak irakurriz, edo Alice Munro bezalakoak irakurriz, niri iriki nintzait beste leiho bat, ez, literaturan lehen, nolabait pixka bat aparte neukana, eta iruditzen zait neurri batean agerpen hori dagoela lotuta, nik oso hori daukat, hau da, zerbaitek elikatzen baldin manau fikzioa bera dela, ez, hau da, enaiz horietako agure bat ikusten ditudanak bezala, kasu batzuetan literatur munduan esaten da, nik ja nobelarik ez dut irakurtzen, ni bakarrik biografiak irakurtzen ditut eta historiako liburuak, nik ja nahikoa historia liburu irakurri behar ditut lanerako, ez nik, plazerrerako fikzioa behar izaten jarraitzen dut eta hori konsumitzen dut. Konsumitzen dudanak azken finean eragiten dit. Ni eski oso erraza naiz, saiakerekin hori gertatzen, irakurtzen dut bat eta konbentzitzen naute berehala. Prostituzioaren legalizazioaren alde bai, despentes, irakurtzen duzu artikulu bat kontra eta abolizionista bihurtzen naiz, orduan, denak eragiten nau. Alferrekoa da kasik esatea, baina literatura bera bada zure ipuingintzan beste linea bat, liburu oso bat idatzi zenun, idazten ari dela idazten duen idazlea, liburu honetan ere badu ipuin batzuk literaturari buruz, eta hien artean badago bat, protagonista dabil hor obsesionatuta, buruan bueltaka, kriston ipuina dauka buruan, eta esaten du hau norbait irakurri diot, zein irakurri diot, Kortazarri ez dakit Txehofena zen, ez dakit zeinena zen ipuinari, ez dakit zeinena zen, ez dut esango nola bukatzen den, bestela kau ipuina. Hori pasatzen zaizu zuri, esan dugu 10 edo 11 edo 10 terdi ipuin liburu, pasatzen zaizu esatea, ostia, ze ipuin jona daukadan buruan, eta hor sartzen zaigunean bezala udako melodia hori, ez? Melodia sonatzen dit, ez? Hori gertatzen zaizu. Autobiografikoa da. Bai, noski autobiografikoa dela. Bai, kasu hori da zen, egia esan lagun baten anekdota batetik abiatzen nintzen gehiago kasu horretan, baina gero nire obsesioa bihurtu nintzen ere bai, ez? Baina bai, baina ez daukat kuidado asko lehen aipatu dizudanagatik, nolabait nire burua denok plagiatzen du gure burua, azkenean dauzkazulako, nik uste daukazun obsesioen panoplia ez armairuan nahiko mugatua delako, eta azkenean zoaz beti gauza nahiko berdintxoen inguruan, ez? Gai berri batzuk joaten dira gehitzen, eta beste batzuek agian galtzen garrantzi pixka bat, baina horren alde horretatik nire sorkuntzan azkeneko urteetan sartu dudan gauza berria da kaileratxo bat. Lehen ez nuen behar kaileratxo bat ideiak apuntatzeko. Hau da, ipuinak etortzen ziren, borborka nolabait esateko, eta neuzkan hor superfresko, eta berdin zion zenbat hilabete pasatzen ziren, eta hor zeuden, eta nik oraindik daukat duela 20 urte buratu zitzaidan ipuin bat buruan, eta oraindik naizen hau sartu jartzen, ez dudalako aurkitzen modua horri... Hainbeste aldiz errepikatu dut nire buruan, ezen hori ez zait ahaztuko, ez? Ahaztuko zain momentu, Alzheimerra etortzen zaidanean, eta hori, baina ordura arte ez zait ahaztuko, ez? Baina duela 5-6 urte edo pixka gehiago, hasi nintzen hazten ipuinez, eta hasi nintzen preokupatzen, eta orduan orain apuntatu egiten ditut, ideia, txinpartazko ideia hori, eta daukat kuadernillo, joaten naiz jasotzen gaur eman didate bat, eta joaten naiz alakoetan idazten, eta dauzkat alako pila bat, zeren gehienak gero ez dira bihurtzen, gero begiratzen ditut berri, eta ideia etzen horren ona, baina ni apuntatzen dut, espada. Denbora bukatzen ari zaigu, nik banekien bukatuko zula elkarrizketa guztiak fikzioaren aldarrikapen bat izaten, banekien ezagutzen zaitu dalako. Eta nire galdera edo horri buruz bukatzeko edo litzateke hain justo ere,
umorearen mugei buruzko eztabaidak egiten dira, umorea flakoen dagoenean. Adierazpen askatasunari buruz gehien hitz egiten da, justu ere, adierazpen askatasuna arriskuan dagoenean. Fikzioaren aldarri hori egitea tokatzen zaizu fikzioa akaso arriskuan edo erasotua edo dagoelako? Bai, nik sentitzen dut erasotua, ez nik hori, ez benetazko gertaeretan oinarritua etiketa horren gehiegizko agerpen bat ikusten harinez azkeneko urte hauetan, ez da niri arriskutsua iruditzen zait, ze alde batetik egiazkoa omen den guztia ez da interesgarria, eta askotan ez da egiazkoa ere, nahiz eta horrela saltzen den, eta ero bestetik pentsatzen dut, eta hor Saizar Vitoriarekin bat egiten dut nahiko argi, batzutan benetan gure buruari ere aitortzen ez dizkiogun gauzak kontatzeko erarik zuzenena gezurraren bitartez dela, ez fikzioaren bitartez dela, horregatik egiten dut, lehen aipatu dudanagatik, niri oraindikan balio didatelako nobelek eta balio didatelako ipuinek eta antzerki obrek eta balio didatelako fikzioek, saiakera eta reportajek ere bai, baina hori, dagoen autofikzioaren eta autobiografismoaren gehiegizko, ez dakit, puzte hori, metastasi hori, nik preokupazioz ikusten dut, baina agian hori, nik dakidan, lehen aipatu duguna, nik dakidana fikzioa egitea denez, igual izango da kompetentziari beldurra dio dalako, orduan, azkenean revolbitu iten zera, zorren kontu. Baina, bueno, ni oso horretarako naiz nahiko, ez naiz pertsona ona alde horretatik, naiz nahiko, erreaktiboa naiz. Mila esker. Bueno, mila esker zuei, orain ez joan emango dizuet. Baina egin